emaiozu bi. Naiz irratian, bigarren kafea. Lufthansa Cargo 8160, runway 7 cleared for takeoff. Ready? Yes. Takeoff. Lankideak dena presta ireratzeko, ateak? Check. Motorrak? Check. Kafea? Check. Takeoff thrust Z. Ongi etorri bigarren kafearen hegazkinera, espero dugu arazorik ez izatea. Tamalez, hegaldi guztiak ez dira lasaiak izaten. Eta, tira, batzuetan arazoak ere sortzen dira. Gaur, istripu bat aipatu behar dugu. Gaur bete dira 50 urte, Andeetako istripua gertatu zela. Errugbi partida bat jokatzeko hegazkinez bidaia lasaia izan behar zuena, benetako amesgaizto bihurtu zen 1972ko urriaren 13an. Hegazkinak Uruguaitik Santiagora bidaia egin behar zuen. Barruan 45 pertsona zihoazen, 5 tripulatzaile eta 40 bidaiari. Gehienak Old Christians taldeko jokalariak eta haien senideak. Ez zuten helmugara iristea lortu. Right now I'm flying, so come and take a shot at me. Not scared of dying, it's sad how sad this life can be. Hegazkinan mendi baten kontra jozen, bi hegalak eta isatxek zioan moztuz. Fuselajearen gainerako zatia, 725 metro inguru irristatu zen mendien, glaziar baten aurka jo arte. 29 lagunek biziraun zuten istripuaren ondoren. 27 urrengo egunean. 19 elur jausiaren ondoren eta azkenean soilik 16 izan ziren bizirik ateratakoak. 16 horiek abenduaren 23 arte irauntzuten Andeetan bizirik. 72 egunez 0 gradu arteko temperaturekin. Jatekorik ez zeukatenez, hildakoen gorpuak jatea, beste aukerarik ez zuten izan. Egunez zu bizitzera, harima izan batzera, rotan nabigatzera. 1972ko abenduaren 12an, istripua izan eta 2 hilabetetara, 3 bidaiariek, Parrado, Kanesa eta Biztinek mendian mendebalderantz eskalatzea erabaki zuten. Egun batzuen ondoren, ezinezkoa zirudien arren, hartzai txiletara batekin egin zuten topo. Erreskatelanak hasi ziren 1972ko abenduaren 22ko arratsaldean. Bilaketa eta erreskateko langileak istripua gertatu zen lekura iritsi ziren. Hurrengo goizean bizirauntzuten pertsona guztiak ospitalera eramatea lortu zuten. 50 urte pasa dira eta 16 horietako 15 bizirik jarraitzen dute. Eta hegazkinekin jarraituko du egun hartan bertan, 72ko urriaren 13an, beste hegazkin istripu bat gertatu baitzen, hau ordea ez da hain ospetsu bilakatu. Pariseko Orly aireportutik hegazkin bat atera zen Moskuko Sheremetyevo aireportura bidean.
164 bidaiari eta tripulaziogo 10 langile zihoazen, bertan. Helmugatik gertu, istripua izan zuten. Bertan zeuden 164 pertsonak hil ziren, tartean 38 txiletar. Azeguna handeen herrialdearentzako. Stop in motion, it's like an ocean. Let your body drown. Cup one hand to rest your face. Jarrai dezagun ba, egan, esaten dutenez, 1903ko abenduaren 17an, Wright anaiek autopropultsioan oinarritutako lehen hegaldia egin zuten. Horregatik esan ohi da hegazkinaren asmatzaileak eurak direla. Baina urtebete lehenago, 1902ko urriaren 13an, hau da, gaurko egunez, Herald de Braski frantziar-hungari diplomazialariak eta Paul Mogin ingeniari elektrikoak beren diseinuko hegazkin bat hegaldatu zuten. Baina, 183 metroko altueran hegazkina zatitu egin zen eta biak zendu ziren. Itxasotik ikus mugatara. Bueno, musika oso ondo baina nahikoa da, Beldur hartuko dieta azkenan hegazkinei. Ez neska, gureak ez du arazorik izango, ikusiko duzu. Gainera, aipatu ditugun hegazkin guztiak bidaiarien hegazkinak ziren, eta gurea komertziala da. Begira zer daukagun, liburuak dauzkago, eleberrien munduko astea delako. Dokumental eta pelikula mordo bat, Sitges eta Fisajaragatik, eta gainera Argentinatik ekarritako souvenir ugari dauzkago. Neolentziroren asto baino beteago doa gure hegazkina. Astoak ziren, txiki-txikiak, atxoak berriz kristonak. Nola demontre konpontzen ziren, zazpiastoren gainean. Astoak ziren, Txiki-txikiak, atxuak berriz kristonak. nola demontre konpontzen ziren, zazpiastoren gainean. Lentzero aipatu duen ez oianak. Gizue gaurko egunez argaiteratu zuela Bob Dylanek Christmas in the Heart diskoa, Gabonetako kantuekin. Stop, ez hasi, goiuri. Urriak 13. Ez. Inigo, 73 egun besterik ez Gabonetarako. Aizu eta Bob Dylan da. Gainera gaurko egunez jaso zuen literatura Nobel saria. Bob Dylanik egunero doka efemeride bat. Horre, bai. Pasau. Bueno. Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that is filled with toys for the boys and girls again. Hear the sleigh bells jingle jangle, what a beautiful sight. Jump in bed and cover your head, 'cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He doesn't care if you're rich or poor, For he loves you just the same. Santa knows that we're God's children. That makes everything right. Fill your heart. Xufu! Bueno, az gaitezen saioarekin eta hautezagun Santa Claus pakean, mesedez. Bai, Santa Claus ez, baina gaur Aitor Beltran aktorea etorriko da gurera. Eta bere ibilbidean izandako lan esanguratsu asko, berarekin barrutik ezagutzeko aukera izango dugu. Eta kafea ea gustoko duen ala ez galdetu beharko diogu. Bai. Zozketaren azken orduak ditugu, Federico Albanesen kontzertura joan nahi baduzu, sartu gure Instagram kontura. Eta Marcos Einek Argentinako euskal asteari buruz hitz egingo dugu. Eraman dezagun gure hegazkina Argentinaruntz. Urriak 13 ditu gaur, eta osteguna da ongietorri guztioi. Bigarren kafera naiz irratian zarete. Goxo gurekin. Zer da horpegi hori oiena? Ez arrazi. Zuekin aizearen alaba, itxasoaren kresala. Eta ez da gitze gehiago. Oiana Maritoren agende, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Itxasoaren kresalean itxasontziak idatzen marinel jantzia jarrita dator. Goiori ezei zarandi, arratsaldeon! Arratsaldeon. Marinerita! Izketan ari zaizuena oen Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 449 garrena du, arratsaldeak 4:13 urriak ere 13, gu ere 13 gineteke beste 10 gurekin balira, baina nola ez dauden 3 gara, datozen 2 orduetan zuekin bat egiteko. Ongitorri, bigarren kafera. Arratsaleko 4:04 pasatxo izateko gutxi falta den honetan, gu saioa abiatzeko moduan gara eta abiatu ere honelaxe abiatuko dugu. Kriseiu miragarrien diztiran ukendu lizunen lurrinean ipurtargiaren loestian eskutuan zabiltza hor nonbait. Lorelei, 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 lorelei. Goiuri, non zabiltza? Hemen. Ez, non zabiltza dela Loreleiren lan berriaren izena. Vale. Jarrapatu dugu, gaur pare atal izen zuen? Lorelei. Lorelei, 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 lorelei. Bai, Lorelei taldeak argitaratu berri du, bideo ederra eta kantu ederra. Gaur Lorelei zale izan ziren, edo Lorelei zaletasuna elkarbanatu genuen lagunen batekin, elkarbanatutako kantua dau, eta batzui etzailegi gustatu. Eta nik berriz esan beharra daukat, minimalismo ekstremo honetan asko gustatu zaidala, gero eta goxoago sartzen ari zaidala. Egia da estribilloan Lorelei errepikatzen duela, etengabe, eta hor gitarra badago, arpegio simple bat egiten, hemen hasi dira hotsak agertzen, eta elementuak badatoz gehiago, eta gustatu zait, iraganeko talde kutxunek, igual betirako barkazioa dutelako, ez dakit, baina benetan gustatzen zait. Lorelei, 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 lorelei. Oiana, zein zure maite duta? Prakatun, ketun. Bai, esan maite dut batekin entorren, joan dela arun batean ilumen izan nintzelako sareren ekitalian, eta hor musika talde asko, orain oroitzapen horietaz ari zinen ez, eta garai bateko talde kutxun asko egon ziren bertan, eta gero asko gustatu zitzaidan talde gazte berriek duten indarra eta nola publikoarekin konektatzen duten. Eta horrekin entorren, baino bidean amarekin hitz egin dut, eta uste dut hori aipatu nahi dut dara. Eta ez da maite dut bat, maite dut ez bat, baizik. Nire amak elkarte batean gaztelerako eskolak ematen dizkie etorkinei, bera irakaslea izan zen bere garaian, eta erretiratutakoan horretan hasi zen, eta gaur eskola saioa izan du, eta bertara elkarte honetan ere jaten ematen zaie bazkal orduan, eta atera denean klasetik aurkitu ditu 3 etorkin kanpoan, eta kontatu diote beraiek ez dutela jateko aukerarik, lekua beteta dagoelako. Eta elkarte honetatik komentatu dietela Konstituzio plazara, Donostian Konstituzio plazan jende bolondresak, etxean bazkari, afaria prestatzen du, eta eraman egiten diete bertara joaten direnei. Eta orduan esan omen diete elkarte honetatik, joan daitezela Konstituzio plazara, eta bertan emango dietela jatekoa.
eta nire ama sutan atera da, eta niri ere hori, ez, transmititu dit, eta askotan iruditzen zait, erakunde askok ez elkarte honek ere, bere mugak izango ditu, ziur aski ez daukat denei jaten emateko aukerarik, baina, ez dakit hori ere aztertu inbarko litzateke, baina batez ere, Donostiako udalak adibidez, ez, askotan, Donostiak ez, kanporaka begira duen irudi edo eman nahi dugun irudi horretan, eta dena zaindu eta inbertsioak zentzu batekoak egin, baina beste batzuk ez, nik uste dut gizakia azten dugula, eta hori salatu egin barko litzatekela, eta kaso, Konstituzio plazan lan egiten duen jende honek ez, etxetik sukaldatu eta bertara eramaten duzu janaria horre suposatzen duen guztiarekin, eta ez zote diren batzutan udalak eta olakoak ere aprobetxatzen, ez? Jendearen eskuzabaltasunaz, eta horregatik ere hau oso ondo dago, eta eskerrak jende honi, baina udalek ere ez dezatela horrekin esan, hori kubrituta dago, eta nik ez dut egin behar dutena egingo, ez? Nik uste dut egin behar dutena, eta akaso inbertsioak beste gauza batzutan ez egin, nire ustez behintzat, eta gizakia erdigunean jartzen duen arlo horiektan indarra egin, ze denok gara gizakiak, berdin dio hemengoa, hangoa edo nongoa izan. Eta uste dut hori zaindu behar dela. Garbi daukagu eta txalo egita bezerik zego geratzen. Baizu. Goiuri, zina zure maite dut. Aizu, oianak bere ama ipatu du, eta nik nire ama ipatuko dut. Sondu. Nire amak egiten du lan, okindegi batean, ez? Familiak kudeatutako okindegi bada, eta baina da negozio txiki bat. Eta asteartean, okindegi hau dagoen auzoan patata tortilla lehiak eta zegoen. Eta orduan jendeak arrautzak behar zituen, patata tortilla egiteko. Eta jende askok parte hartu zuen, beraz, arrautz asko behar zituzten. Eta supermerkatu kate handi batean agortu egin ziren. Eta beraz, sekula okindegira joaten ez den jendea, korrik eta presaka okindegira joan zen arrautzak erostera. Supermerkatu handian agortuta zaudela ikusi ostean. Eta beraz, neramak bazeuzkan arrautzak, eta asteartean zen, baino ez zituen arrautza guztiak saldu nahi, urrengo egunean, egunero joaten diren pertsonak, joaten baziren arrautz bila, eta beak aurreko egunean saldu bazituen guztiak, karo, ez zegoen arrautzik pertsona horientzat. Eta beraz, nire amak bazeuzkan arrautzak, baina ez zituen guztiak saldu nahi. Eta gizon bat etorri zen. Eta 2 dozena askatu zituen. Eta nire amak esan zion, 2 dozena bat salduko dizut, baina biak ez dut arrautzik gabe geratu nahi, eta bihar egunero dendara etortzen direnak arrautza erosi nahiko dute, eta ez ditut eukiko beraientzat, beraz, soilik 2 dozena bat salduko dizut. Eta gizona jarri zen Pleistozenoko ungaismoaren erakusle gisa, eta aserre, nire amari esanez, ea erotuta zegoen. Ez altzen helburua saltzea. Geroz eta gehiago saltzea, ez alda denda guztien helburua. Eta nire amak esan zion, baina zu, 8 hilabetean behin etortzen zara denda ontara. Eta bihar etorriko da egunero etortzen den emakumea. Eta ez dut... Eta nik arentzat arrautzak. Noski, eta produkturi gabe egongo naiz berarentzat, eta berak merezi ditu. Benetan, eta ez, zuk, etorri zarela gaur, supermerkatu kate handi horretan, etzagoelako zuk behartzen nuena. Baino bat salduko dizut, lasai egon. Gizona atera zen. Aserre, dendatik, oiu eginez, eta esanez etzuela, arrautz bakar bat ere erosiko, eta joan egin zen. Eta, nire amak zer esan zuen gizona atetik ontzenean? Posten nahi zaizu. Gora zure ama, beste txaloa. Bai. Eta hori militantzia da. Bai. Eta eskerrak. Hori da liberalismoari aurre egitea. Noski bet. La pasionaria. Con 2 huevos. Esan Mariani, Marian la pasionaria dituko zaitu mendik horrela. Vale, zango Nik maite ditut olako deskubrimendu txoro txikiak, eta gaur kriston parraura sartu zait goiurik ohartzarazi nauenean. La La Land pelikularen izenburua nondik zetorren edo nola lotu ziteken. Zenik esan nahi, bada, abesti bat entzuten ari ginen, sarreran erabili dugun Fly Me to the Moonen bersio bat, eta esaten estetika
diskoaren edo singelaren portadarena. Bai hori eta baita estetika musikalak gogorarazten didate pixka bat, nola da pelikula hau da sinatzaio kontatzen, bai musikal badala hor Hollywood inguruan grabatzen duten, eta etzitorkidan. Venga, segi lanean. A ber, pixkat zabaldu. Hollywood... Nik ulertu dudalako, nik banekien zer esan dizen nuen, eta esan da, ez goazen jolastera. Bueno, Hollywood, Los Angeles, da, bai. Da, baina, LA ez dago izenean, da esate itolarpegiakin. Bueno, nola ez dagoela. LA. Eta orduan konturatu naiz, La La Land. Eta izan da, benetan etzea bain arte konturatu ontaz, eta bai, maite dut olako gauza deskubritzea. La La Land? La La Land. Ui, oiana! Nik ere nekien. Toma jara! Belaunaldi kontua izango da, ez. A ber, Goiuri solista da. Nondik zetorren? Ez daukagu gure burua zigortu beharriko nekin. Bai, azkarra da, takitxo ez da besteik. Bueno, buen dio. Igual Masielen singeletik. Nondik zetorren? La. Bueno, abestia gozatuko du eta segituan kontatuko dizuegu zer egin behar duzuen larumatontarako plan borobil baterako sarrerak lortzeko. Baina uste baina azkarrago, abestia bukatu da. Eta, orain kontatuko dizuegu. Arratxaldeon, Naiz irratian, bigarren kafea. Badauka dramatik, sakontasunetik, badauka momentuaren arabera norbere barruak pixka nahasteko gaitasunetik, eta araberean pake handia sortzeko gaitasuna Federico Albaneseren azken lan honek. Before and Now Seems Infinite. Horten 2022an kaleratutako diskotik, hemen entzuten ari gara, Was There a Time, eta zer esan, baduela klasikotik, aldi berean baduela, beste joera musikaletatik, New Age-etik, banda sonora, koloreetatik, gauza modernoagoak, elektronikoagoak, jazz ikutu batzuk, abanguardia puntu bat, elektronikaren erabilera oso leuna. Hori guztia, Federico Albaneseren lan honek eta benetan gozatzen ari naizen diskoa da, eta lehenengo entzunaldian bai, bigarrenean gehiago eta badu zer aztertua, zer gozatu hor barruan, batez ere piano soloaren giroan pianoak protagonista duen musikaren giroan ibilizaleak bazarete, konparazioak nahiko gogaikarria dira batzutan, baina, adibidez, Ludoviko Inaudi zale zareten horiek eta Ludoviko asko ezagutzen duzuenok, gozatuko duzue seguro Federico Albanese, baina gozatuko duzue pianista akaso Ludoviko bezain dramatiko bat, baina beste ukitu batzuk, diodan bezala batzutan pixka bat jaseruntz, elektroniketan ere zerbait modernoagoa izan daiteken. Eta gaztegoa. Eta oso guapoa. Eta guapoa, bai. Eta larun batean Donostian egongo dena. Bai, gaur Bartzelonan, bihar Madrilen. Eta larun batean Victoria Eugenian. Victoria Eugeniako klubean izango da Federico Albanese arratsaldeko 7:00 larun batean, eta guk 2 sarrera dauzkagu gure entzulen artean zozkatzeko. Oiana, zuk ezin duzu parte hartu. Baina hori da, matxori izango dion, nola parte hartu zein bardu berak?
Instagramen sartu behar du, baduk Instagram amatxok. Ba, orduan, 688-722-544, bigarren kafearen WhatsAppera, 688-722-544, idatzi esanez, sarrerak Federico, sarrerak Albanese, sarrerak Victoria Eugenia, sarrerak, gulertuko dizuegu. Eta bihar saio baino lehenago goizean zehar, jakinaraziko dizuegu, nortzareten, bi sarrera horiek lortuko dituzenak. Besteentzako Donostia Kulturako webgunean, sarrerak oraindik eratzen dira, eta ez lokartu, ze klubaretoa, areto txikia da, areto goxoa da, horrelako zerbait gozatzeko zoragarria, eta bueno, kaso mendik urte batzutara Federico Albanese ezingo duzu klubean ikusi, eta bihar etzilarumatean bertaratzen bazarete, beti esan alko duzue, bere laugarren diskoarekin dagoeneko ezaguna zen, baina oraindik ez zuen estanda egin eta nik ikusi nuen klubean, hola areto goxoago batean, hortxe daukazue aukera, sartu gure Instagramean eta gure... Historietan, hortxe daukazue jarri dugu hor kutsatxoa eta hor jartzen du, 2 sarrera irabazteko idatzi sarrerak hitza hemen. Eta, entzule batzuk, ez dakit, pelota gitarren edo, sarrerak idazteaz gain, bidali dizkigute horrela ikonitoak, musutxuak, bihotzak, eta denetarik, beraz, sarrerak idazteaz gain, beste zerbait idatzi nahi boli meduzue, idatzi lasai. Guk ere asko maite zaituztegu. Federico Albanese Was There Time larun batean, Victoria Eugeniako klubean sarrerak, Donostia Kulturako webgunean 7 herritan kontzertua, 2 sarrera, bigarren kafearen Instagram edo WhatsAppean eskura ditzakezue. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta gauza bat esango dizugu, asteartean gurean izango dira Zarramarra, naiz irratiaren saio berri eta datorren aste azkenean estreinatuko den saioaren sortzaileak eta zeitxura duen saio berri honek. Laster naiz irratian. We don't say... Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandoen egin naiz eta Zarramarrakoek gonbidatu naute ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jonira hola naiz eta mendikan mezu bat helarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, niak torben gotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Asteartean honen berri gehiago izango du eta asteazkenean estreinaldi mundiala naiz irratian. Baina guk mundiala dugu gure, kolaboratzaileen zerrenda eta lantaldea, eta urrunera eramaten gaituzte batzutan, akaso gertukoari buruz hitz egiteko. Argentinari buruz hitz egin izan digu Marcos Tedinuri buruk, baina gaur Euskal Herriari buruz hitz egin behar digu. Edo Argentinak Euskal Herria nola bizi duen kontatu behar digu. Marcos Tedinuri buru, arratsaldeon. Egunon, arratsaldeon zelan. Egunon zuretzat egia da, bai. Buenos Airesera egin dugu salto, eta egia da salto egite horretan, orduak ere salto egiten duela. Han, 11 erdia dira, Marcos? Hori da, bai. Osondo, beti nabil hor zalantzan, 5 ordu gutxiago Buenos Airesen. Eta aipatu dudan bezala, Marcos, batzutan aipatu diguzu, Argentina nolakoa den ezagutaraziko diguzula pixkanaka urtean zehar, batzutan Amerika Latinan gertatzen ari diren egoera, eta gertakari ere helduko diegula zurekin, baina gaur
han gertatu den eta Euskal Herriarekin lotura berezia duen zerbait ekarriko diguzu. Bai, hori da. Gaur tokatzen zait Euskal Asteari buruz hitz egitea. Aurreko astean hasi zena, pasaren asteko astelenean hasi zen, eta, astelehen honetan bukatu egin da. Eta, hori da Euskal kulturari lotutako jaialdi bat Argentinan, urtero egiten dena. Eta, jendea joaten da herri txiki batera, edo, kasu honetan, herri txiki bat izan zen. Eta, hor elkartzen dira Argentinako Euskal Etxe guztiak, Ego Amerikako Euskal Etxe, zenbait Euskal Etxe, eta, Euskal kulturari lotuta dauzen pertsonak ere joaten dira. Eta, kasu honetan, izan zen nire lehengo esperientzia, hor Euskal Aste batean, eta benetan esan behar dizuet izugarrizko esperientzia izan zela, eta gainera, nik enuen espero hainbeste jendea joatea, baina bai, horrek harritu ninduen. Marcos, diasporak indar handia dauka munduko hainbat txokotan, eta Argentina horietako bada, askotan jende hurbiltzen da diasporara kulturatik, folkloretik, batzutan hizkuntzatik, ez beti. Zuretzat lehenengo aldi izan da eta dagoeneko iritsi zara, Euskal Aste batera, Euskara ondo asko menderatuta, baina esango zenuke horrelako aste bat berdin gozatuko zenukeela azken urteetan egin duzun euskalduntzeko lan eta ikasketa prozesu hori egin ezean? Ez dakit, nik gehien gozatu nuena egia zen, izan zen euskaraz mintzatea. Hori ziurazki orduan niretzat esperientzia oso ona izan zen, horregatik euskaraz solasteko aukera izan nuelako. Orduan, euskara jakin barik agian, ezberdina izango zen, baina bestaletik egia da gehienak joan zirela dantza egitera. Orduan, agian neurentzat esperientzia ezberdina izango zen, dantza jakin barik edo, dantzatu gabe. Makatxinen izan zen, ikusten ari gara dagoeneko bertako hainbat irudi, Marcos Tedinek helarazi dizkigunek, jendea dantzan eta dantzan ondo. Batzuei, Euskaldun batzuei lotxak aterat egia esan, diasporak ere badu hori, ara joan eta ikusten duzu jendea dantzan, eta, niri lotxa pixkat ematen ditu batzutan, dantzan eskaixan mararitzek. Marcos, joango gara pixkana kontatzen ze gertatu den Euskal Astean, baino, abia puntu bezala, Makatxinen izan zen hau, La Pampan, Argentinako Pampan, lehenguan horrek ere aitzaki eman zigun Atahualpa Yupanquiren inguruan pixka bat aritzeko, eta horren bitartez lotu genituen, Mercedes Sosa, lotu genuen Edith Piaf, lotu genuen Mikel Laboa, eta egia esan bidai polita egin genuen. Zer du Pampak, hemendik Euskal Herritik Argentinaz hitz egin eta Pampa ipatzerakoan, batzui bentsat pixka dola begiak dirdirka jartzen zaizkigula, oso leku, ez dakit, eder edo bintzate, nire imaginarioan nik bintzat goratu dudana, eta enaiz behin ere egon bertan. Beitu, egia zan nirik koza egiten zaite horri buruz hitz egitea, osea, ni 16 milioi biztanleko herri batetik etorrita, zaila da ulertzea nolakoa den La Pampa. A ber, zaiatuko naiz azaltzen, baina berez da, kotxea hartu, eta orduak eman kotxean, eta ezer ikusi barik. Hori ikaragarria da. Benetan da, da lau luze bat, lau ama ezin bat. Horretan ipiniko nuke. Eta, berezia da, karo, ez duzu ezer ikusten, eta batean ikusten duzu herri txiki bat, Makatxin, eta hor bertan, olako jaialdi bat. Hori, horrek harritu ninduen momentuan, baina hori oso raro da, bataz ere, haien Euskal Herritik etorrita, zuek ohituta zauzie mendiak eta hori dana ikustera, eta de repente La Pampan, ez duzu ezer ikusten. Zuek seguramente galetuko zenukete, non daudela mendiak. Hemen ez dago ez dago mendirik, ez dago ezer ikusteko. Pentsa, Euskaldunei markinako lautada edota beraztegiko lautada ikusi. Eta ia pixkat, gure burua, zegoela estanda egiten, ze polita lautada hau, eta asko jota ez da gida, kilometro gutxi batzuk izango ditu, ez dut pentsatu nahi ze biziko dugunan. Tira, Pampan barrena, autoz, bidai luzea eginda, eta horrek ere uste dut baduela eragina handia, hainbeste denbora zabiltzanean herririk ikusi gabe, mendirik ikusi gabe, lautadan barrena eta Makatxinera heldu,
eta bapateanan euskal astea gozatzea. Bueno, uste dut bideak ere egin duela, ez, Marcos? Han bizitakoa ederra izatea. Bai, hori da, ze azkenean egon ginen 8 ordu busean, eta heltzerakoan hasi ginen ikusten makatxin zeuden kartel guztiak, eta ikurriñak, eta, por ejemplo, ongi etorri kartelak ere bai, orduan hori, iritsi ginenetik, konturatu ginen, bueno, jaialdi handi bat izango zela, eta hori nik uste dut ikaragarri izan zela, heltzen zerrenean, makatxinera, hor dau, makatxinen hori kartela edo zakizar den, Argentinako bandera, ikurriña, eta ongi etorri kartel bat, euskeraz. Eta gero sartzen zara eta kaletatik ikusten duzuna, da, bueno, ikurriñaz beteta, dana berde, gorria eta zuria, eta gero, claro, herri txiki guztiak Argentinan berdinak dira. Osea, plaza nagusian, daude bankua, Eliza eta udaletxea. Eta, bueno, kasu honetan makatxinen daude bankua, Eliza, udaletxea, eta bai, Eusko Alkartasuna hotela. Eta da, herriko errekinik handiena. Eta igertzen da, dala herriko, bueno, errekinik nagusiena, garrantzitsuena. Osea, da, 5.000 eta 500 biztanleko herri txiki bat, baina izango nuke nik ekintza guztiak edo gauza garrantzitsu guztiak hor bertan gertatzen direla. Zeona, eta beraz, programazioa antolatu zuten, bertan gainera beste bigarren kafeko kolaboratzaile diren, baina oraindik entzuleak ezagutzen ez dituen, bi lagunekin egin zenuen bat, Marcos, eta, pentsatzen dut oso gozatzeko egun eta orduak izan direla. Bai. Eta esan bezala, iaiketale guztiak izan ziren hor hotelean aurrean, eta beste batzuk Michelena kiroldegian, orduan, beste toki euskaldun bat. Eta denetarik ikusi genituen, ekitali guztiak, dantza, aipatu bezala, gero herri kirolak ere, mintzodroma, hori izan euskara solasteko aukera, joaldunak, hori izan zen nik uste dute ikusgarriena, eta gero, domekan izan zen, domekan ikusi nituen Maialen eta Iñaki, oso bidaia berezia egiten ari direnak, eta eurekin hitz egiteko aukera izan nuen ere, eta, kontatu zidaten egiten ari direla, eta nik uste dut ikarragarri dela, bai. Hemen gaude proiektua osatzen ari dira, Iñaki eta Maialen, eta, hartu dute, euren, oso kuriosoa da, Iñaki Goikoetxea, eta Maialen Lopezek, biak irundarrak dira, Iñakik duela, ez da izen bat, 18 urte, telebista saio batean, irabazi zuen, Renault Twingo bat zala, edo ez Nissan Micra bat, kotxe txiki bat. Eta antxe, ez dakit, ibilgailu hori bidali dute aruntza, eta 6-7 hilabetetarako bidaia egingo dute, Hego Ameriketako 9 herrialdetan, Euskal Herritik han topatu ditzaketen zantzuen bila, diasporaren bidetik, hortik, alako ikerketatxo bat egin nahi dute, ez dakit gero dokumentalitxo bat ere, eta 25.000 kilometroko road trip bat antolatuko dute. Ostiraletan bidaiarien taldetxoan sartu ditugu, beraz, hontan ez, biarez, baina atorren ostiralen ezpada hurrengoan, egokituko zaigu dagoeneko eurekin harremanetan jartzea, eta euren bidaia nola izaten ari den jakitea. Eta han topatu zenitun beraiek, Marcos, baina euskaldun gehiago ere bai, horrelako euskal aste batean, noski, Argentina asko, akaso Amerika Latinako beste txokotatik ere hurbilduko ziren, baina Euskal Herritarrak ere baziren bertan, ez? Bai, Euskal Herritar asko eta iparraldeko asko ere, adibidez, Ioaldunak iparraldekoak ziren, eta gero zeuden bai, Argentina eta iparralde artean dauen, zakitzar den, asoziazion baten presidentea edo zakitzar zen, orduan, eta gainera, joan zen adibidez, EH Bilduko diputatu bat, Jasone Garitona India, guztotala berabizena, eta Eusko Jaurlaritzaren pertsona batzuk, eta gainera joan zen, bebai, Mondragon Unibertsitateak sinatu zuen akordeo bat makatxineko kooperatiba batzuekin. Orduan, bazegoen hor Euskal Herriko presentzia handia, eta, azkenean hori niretzat oso ondo gonzan, ze eman zidan euskaraz hitz egiteko aukera, eta, bebai,
joan zen oso pertsona bitxia niretzat, horre ezagutu nuena, youtuber bat, Ander, Euskal Pirata, eta egon zen horre grabatzen, bueno, bere YouTubeko kanalerako bideo batzuk, eta horrez gain, eta amaitzeko, Barakaldoko dantza talde bat, oso interesgarri bai, egon nintzen beraiek azizketan, eta bueno, joan ziren batez ere, bueno, dantza egitera, noski, eta bai euskara sustatzera, euskara zabaltzera, eta azken dantzaren ostean, egin genuen argazki bat, zelan da, euskaraldiarako, orduan oso polita izan zen. Oso, irudiak ikusi ditugu, eta oso euskalduna dena gauza bat izan ezik. Zuek hartu zarete? Barne. Bai, uste dut baiet. Aragia egiteko modua guztiz argentinarra. Argentinan style izan da. Hori ikustea zan nire ametsa, ez? Pampan, bueno, batez ere Argentinako barrualdean oso normala da, bueno, normala ez, baina batzutan, olako jaialdi handietan, egiten da asado hori, deitzen dana asado con cuero. Eta horrek esan nahi du, begi osoa egiten dela, eta egiten da hori azalerekin ere. Eta behitu, heldu nintzenean, nik aldetu nien gautxoei, zenbat ordu zegoela horre begia hor zutan, eta esan zidaten gaueko 11:00-tik. Wow. 14 ordu. Wow. Gautxak egon ziren gau osoa, hor, esna, hori, basikamente beia begiratzen eta kontrolatzen dana ondo zegoela. Eta gero, arratsaldeko 3:00 edo, eguerdiko 3:00 hasi ginen bazkaltzen, eta 1500 pertsona egon ziren hor bazkaltzen, eta ikaragarri izan zen. Ziren 4 behi, 8 txerri, eta gero oiazko ere, eta 1800 txorizo. Orduan. Bai, izugarrizko talde sortu zuten, eta... Espainiako parlamentoan baino gehiago. Ikaragarria, benetan nik hori ikusi nuen, eta zanun, hau benetan, oza, hainbeste jendari jateko ematea, nik uste dut dala, ikaragarria da, oza, ez da oso raza, ez da bat ere raza olako gauza bat egitea. Hortxe streamingez jarraitzen gaitu zenok ikusten ari zarete, bueno, asadoaren edo aragia erretzearen momentu etako bat, ez da momentu bat, ordu askotako lana da, baina nola etzaten zuten aragia. Beraz, jan ere gogoz egin zenuten, bueno, hori bada oso euskalduna, janaren inguruan gozago ospatzea, baina hemen egin zenuten zen alako elkartruke kulturala. Jan bai, baino Argentinako estiloan, ez da, Marcos? Bai, hori da. Behi bakoitzak 200 kilo, orduan 4 behi 800 kilo, eta gero txerria eta biazkoa, hori oso argentinakoa da, digamos, oso argentinarra da, eta orduan bi kulturak nahaztea, niretzat oso esperientzia polita izan zen, ze, bueno, hor egon ginen asado ikusten, eta euskaraz berba egiten, orduan holako nahazketa oso polita izan zen niretzat. Zeo, no? Zeruen urratxa geurea da, itzulera denona. Zenbat egon pasatzen dituzten bertan, Marcos, Euskal Asteak asko ironduzu zati baten egon zara bertan, ez? Bai, ni egon nintzen 4 egun, claro, berez Euskal Astea hasi zen pasaren asteko astelenean, baina benetako hasiera eman zioten barikuen, zen txupinazoa eta bueno, eta Eusko Jaurlaritzaren harrera, orduan, bai, hasi zen astelenean, baina benetako hasiera, jendearekin eta hori dana, barikuen izan zen, ze aprobetxatu genuen, ze hemen Argentinan asteburu luzea izan genula, bariku eta astelena jaiegunak izan ziren, orduan, bueno, ni egon nintzen barikutik astelena arte. Marcos, horrelako festa bat Euskaldun ontzat oso ederra izaten da. Bueno, ni bintzat izan dut antzeko festarik eta Boys in Shepherds bizitzeko eta horrelako egoerak bizitzeko edo Euskal Etxetan egoteko eta Euskaldunoi betetzen gaitu asko, pizten gaitu. Baina esango nuke diasporaren kontzeptu horretan, ez, Euskaldun sentitu, baina hain urrun dauden horientzat izaten dela gasolina
ikaragarria eta neurri batean euskal kulturaren inguruan urrunean egiten den lan guzti hori, pixkat elikatzeko modu bat eta indar handia ematen duen ekimenak izaten direla horrelako ospakizunak, ez? Bai, duda barik. Eta, zagit, nik olako gauzak ikusten ditudanean, hala ere, agian, sentimendu raro izaten dut, ze, nik ez dut inoiz esaten euskal diasporakoa naizenik, ez dakit, ni ez dut hori sentitzen, ze, kanpotik iritsi nintzen euskal diasporara, orduan, nik beti saiatzen naiz ikusten kanpotik, eta nik ikusten dudana da, eurek ospatzen dutela, orain dela 100 urte kultura bat, orain dela 100 urteko kultura bat, hau da, eurek ospatzen dute, euskaldunek orain dela 100 urte, Argentinara eraman zuten kultura bat. Orduan, nik ikusten dudana da, dagoela tarte bat, gaur egun eta 100 urteren artean. Eta ez dakit, arraroa da, ze eurek adibidez, entzuten dute musika bat, dala hori, dantza egiteko musika, eta nigo nintzen Euskal Herrian orain dela hilabete bat, eta zut inoiz hori entzun. Hori da, nik ikusten dudan ezberdintasuna, baina igual ala ere oso polita da, baina egia da, nik beti izaten dut apurtxo bat modernizatu behar dela hori jaialdia, eta orain hemen dekogun ikuspuntua hori modernizatu behar da. Aizu, Belaunaldi berri dagokizu hori modernizatzea eta horretarako laguntzeko prest izango gara. Labur eta agurte horretik, Markos, ze ondorio edo ze gorputzaldi utzi dizu zuri Euskal Asteak? Bueno, orain hausnarketa egiten ari naiz oraindik oso nekatuta amaitu nuen, hori bai, baina hori esan nuena oso polita izan zen, ikarregarri polita, eta aste honetan nik uste dute olako hausnarketa bat egingo dudala, eta gero kontatuko dizuet. Ondo da, Markos, besarka da ondi bat, eta datorren astean ere izango du elkarren berri, eta kaso hausnarketa hori, eta beste kontu batzuk ekarriko dizkiguzu. Vale, perfecto, besarka da bat. Gaindu, aio. Agur. Besaulkian aitonak eskuzidatzia gorde zituen bizipenak hilezko kaligrafia bilobak emandako besarkada 2007an amonak esandako maitasunitzak azken arrasaietan betirako dira. Urriaren 13 gaur badakizu dagoeneko aspatu du. Eleberriaren munduko aste eguna ospatzen da. Eta eleberriak genero literario gisa duen garrantzia eta gizadian duen eragina nabarmentzeko eta sustatzeko sortu da ekimen hau. Eta honekin topo egitean niri jakin mina piztu zait. Eta esan dut, gaur egun irakurtzaletasunan nola egongo da jendearen artean, eta honen inguruan pixkat ikertzen hasi naiz eta datuak bilatzen hasi naiz. Eta azkeneko datu ofizialak 2021 garren urtekoak dira, eta antzaenez, emakumeen 170 irakurtzen dute berain nahizialdian, eta gizonezkoen kasuan 159. Emakumeek gehiago. Ez da harritzeko datu bat. Alarenik alde gehiago zegoela esango nuke. Bai, Espero zenuen. Ingurura begira, nire inguruan emakumezkoek
desente gehiago irakurtzen dute, alegia 70-49 aldea baino gehiago nabari dut nik inguruan. Baino, batutan pertzepzioak, zure ingurua beti da nahiko ikuspegi mugatu bat. Bai, pentsatzen ari nintzen, eta nire inguruan esango nuke, bai, egia dela, emakume askoz gehiagok irakurtzen dute gizonek baino hori da, bai, datuetan ezin jarri. Aretu nagoen beste datu bat da, aisialdian gehien irakurtzen dutenak 14 eta 24 urte bitarteko gazteak. Ara? Ui, Gariren esperantzara kondenatuta jarriko dut. Aizian gehien irakurtzen dutenak? 14 eta 24, Hori bai enuela espero. Nik ere ez. Ni gogoan dut, nire gelan bazegoela neska bat, mugikorrean saldo bidez edo funtzionatzen genuenean. Hau da... Bai, dirurik ez pazenuen ezin zenuen deitu. Dirurik ez pazenuen ezin zenuen deitu, eta lehen asko zoikoagoa zen orain baino. Ez, orain baduzuzuk zure akordioa... Bai, eta finkoa da, normalean. Hori da, eta finkoa izaten da. Bueno, gaztetxoen artean ere egongo da horrendik saldo bidezkoa, ez? Ezagitia, hainbeste ez da ematen ez da. Egia da gero gainera, familia guztietan badago, etxeko internetarekin, txartel bat, ez da izan bat gigarekin, eta ez da gizarta hori seme-ala bentzat. Nik uste da askoz gutxigo, eta sartu nahi zenean webguneetan, ez? Mugikor konpainien webguneetan, eta askoz aukera gutxigo ikusten ditut horrelako formatua kontratatzeko. Dena dela. Ni gazteagoan nintzenean hori oso ohikoa zela, eta nire gelan batzegoela neska bat zeinari bere gurasoek esan zioten irakurtzen zuen liburu bakoitzeko 10 euro sartuko zizkiotela mugikorrean, ez? Deiak egiteko. Eta udaran irakurri zituen 10. Wow. Eta orduan zeukan diru pila bat deiak egiteko, eta orduan berari esaten ginen denbora guztian. Amari deitu behar diot nire bila etortzeko autoz, zure mugikorretik deituko diot, bale? Eta ni pentsatzen hon, ezke nire ametsa da, baino, nire gurasoak isosi gabe utziko nituzke, nik asko irakurtzen nuen gaztetan, eta 10 euro liburu bakoitzeko, bueno, amantzi hortega baino diru dunagoa izan nintzateke. Esperantzara kondenatua. Baina hor badago portzentai bat irakurtzen ez dutenena, Goreti, zer gertatzen da horrekin? Beraien argudiak eta nagusiena da denbora eza. Hori da agian gehiena entzuten duguna, kize eske lana, familia eta bar, eta ez daukat denbora irakurtzeko. Hori da gehien entzuten dena. Eta, bueno, nik gustora ikusiko nuke hori esaten dutenen mugikorrean ea zema denbora igarotzen duten sare sozialen. Hor, badaude estadistikak egiten dizkizuten aplikazioak eta ez, eta... Gustora ikusiko nuke, Inigo kaskotan esaten du hori, Zer? Ez zula irakurtzen denbora faltaren gatik. Ez zula irakurtzen lehentasun faltagatik. Ojo. Ez da denbora falta, noski. Denbora badaukat, baina... Basatzen dut denbora asko musika instrumentua jotzen, ensaiatzen, pelikulak edo dokuak ikusten, eta liburuak betian azken aldian, ari naiz poesia irakurtzen. Errexago egiten zaite jarraikortasun falta horretan, 5 poema irakurri eta handik 2 egunetara heltzea aurrengo poemari edo olako. Osondo. Olako kontuak, bai. Bide batez lenguan aritu nintzen, Igor Estankonaren Moskito berri irakurtzen. Ze hona den. Gorai, Estankona, gorai! Beraz, denbora falta da itzakietako bat, Goreti. Bai, eta beste bat, irakurle ez direnen artean, 135 erabiltzen duten argudioa da, ez dutela interesik liburuengan. Bueno, hori aldatzen da, zuk pentsatu dezakezu hori... 17 urterekin, eta gero 22rekin batean, unibertsitateari esker, zeharo irakurtzale bilakatzen zara. Edo norbaitek oparitzen dizulako liburu bat, eta liburu horrek zuzen ere lortu du, ez da zure barruraino sartzea, eta baten irakurle bihurtzen zara. Baina asko tematiko kirez, unibertsitatean aipatzen duzunean, akaso eleberritik beste liburu mota batera pasatzen zarelako, ez? Saiora edo liburu divulgatibora, edo bai. Bai, ia da.
Bai. Nik anaiarekin flipatu nuen, nire anaiak ez duen behin irakurtzen, eta batean fisioterapia eta osteopatian murgildu zenean, denbora guztia libura gerosten ari izan, zel demontre pasada hemen, eta bai, horrelakoak ni uste gertatzen direla. Erogia da unibertsitate garaian asko irakurtzen dela bestela ere, batez ere letratako, bueno, edozein hasinat, edozein ikasgaietan, ez? Ikasteko irakurri. Eta askotan, letretako ikasgaietan badago, ez, soziologiako ez dakize hausnarketa, eta venga, eta hori jaten dezu, eta antropologiako bestea, bueno, nimentzat alago horatzen dut, ez? Eta asko irakurtzen ari zinen, liburuetatik haratago, baino asko, eta bueno, hori ere bada irakurtzea. Ta lurkota itxasoa triste dago lurrosoa. Eta bueno, abeste 118ak aitortu du aisialdiko beste jarduera batzuk egiten nahiago dutela. Baina niri atentzioa piztu duena da 0,7ak aipatu duela gehiagizko prezio hori. Garestia direla. Garestia direla. Eta hemen kontatu nahi dizuet zer gertatu zitzaidan aurrekoan. Uda honetan egon naiz liburu famatu baten atzetik esango dugu denbora nahiko txo. Ez duzu esango ze liburu den, ezta? Ez. Eta kontua da liburuak 18 euro balio zituela. Eta nik esaten nuen, eske garestia iruditzen zait, ze aste batean irakurriko dut eta gero geratuko da nire apalean, eta ditut liburu mordoa hor apalean bata bestearen gainean, eta esaten dut, eske bai da garestia nire iritzez, astero erosi behar badut alako liburu bat. Orduan egin nuen autoa liburu digitala edo. Liburu digital bat erostekoaz, esaten nuen, nik uste dut luzera diru aurrezuko dudala. Bai. Eta, bigarren eskuko liburu bat erosin nuen horrela zarra, eta esan nuen, orain, liburu hau erosiko dut, ze merkeagoa da formatu digitalean. Lagun batek pasatzean webgune bat, liburu guztiak doan deskargatzeko. Eta, sortu zitzaidan barne eztabaida bat esaten nuela, Zezaia, Bai. Jartzen dizutenean platera, goxokiz beteta aurrean, eta zuk esan behar duzu, auto egin behar duzu, bakitzak nahi duen egin dezala, ez ditut hartuko. Zarako eskaparatean gustoko kamisetatik gusten duzunean bezalaxe. Hori da. Barne gatazkak. Hori da. Eta ez dizu galdetuko zer egin zenuen, goreti? Ez galdetu. Baina egia esan, da uste dut zoritxarrez, irakurtzen diren liburu digitalen euneko handi bat doan eskuratzen da, ilegalki eskuratzen da. Bai. Datuen arabera, erabiltzaileen 90% bakarrik ordaintzen du liburuak formatu digitalean, bai. Eta 2017ko datuen arabera, irakurri ziren liburuen 80% doan eskuratu ziren. Pila bada. Asko. Eta pentsatzen genuen liburu elektronikoak salbatuko zuela literatura, ze jendeak gehiago irakurriko zuen, eta ez da erosogoa da, eta bliblo, eta bla bla bla, baina azkenean, ez dakit, salvazioa baino, ez dakit, ez? Galbidea izan da. Bai, prozesu digital, prozesu edo kultura digital guztiaren gaitz berean atzen du, liburuen industriak. Musikarekin ere, bazirudien alako demokratizazioa, emango zuela, sareak eta lalala. Realitatea da, Spotify bezalako plataforma batek banatzen duen diru kopurua oso txikia dela, eta gainera Spotifyren jabetza ere azkenean musika zigilu eta distribuzio enpresa handien esku geratu dela, eta horrek utzi du artista negoziatzeko gaitasunik gabe, eta iristen da xoxa, oso gutxi. Beraz argitaletxeentzat ere, eta egunen batean Euskal Herriko argitaletxeekin ere aztertzeko moduko gaia izan daiteke pirateriarena. Neurriak hartu behar izan dituzte, edo hartu beharko dituzte honen aurrean, edo soluzioak goreti ezagit. Bai, ezakit, nik irakurri dut liburuen prezioak etorkizunan jetxe egingo direla, argitaletxek ezingo dutelako borrokatu plataforma digital hauen aurka. Ezakit, nire iritziz, bai argi utzi behar dugu liburu bat azken finean pertsona baten lanaren emaitza dela.
Eta, bueno, igeltzero irakasle mediku edo abokatu batek bere lanagatik kobratzen den bezala, idazle batek ere baduela eskubidea bere lanagatik kobratzeko. Eta ez dakit, pirateriaren inguruan asko justifikazio gixera biltzen dute, kultura librea eta doakoa izan barko lukeela, bla, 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 bla. Baina noski, arazoa da kultur sortzaileek ere fakturak ordaindu behar dituztela, eta jan egin behar dutela, eta denak horrelako plataformetara jotzen badugu, ez dela posible. Hala ere, webgune hori, ulertzen dut ilegala dela, ez? Bai. Bueno, baina beti izan dira. Ilegala da, baina oso eskuragarri dago, hor dago, ez dakit. Eta oso errez, garai batean, pelikula hori jeisteko ere, malabarismak egin martziren. Jeisten zenuen bat, virus bazan, bestea tal, torrentak ere nahiko kutsakorrak ziren ordenagailuentzat, eta baina bai. Bueno, eta gero, badaude, olako artxibo erraldoi batzuk, liburu digital batek oso gutxi pixatzen du. Norbaite bidaltzen dizu giga bateko artxibo bat, 3 segundutan deskargatzen den horietakoa, eta hor, 7.000 liburu on daitezke. 7.000 edo 1.500 baino asko. Bai, egia da. Nik aitortu behar dizuet ezagutzen dudala Telegram bidezko kontu bat, eta zuk idazten duzu, ze liburu nahi duzun, eta bot batek PDF-an bidaltzen dizu. Wow. Hori da beste maia gorena. Gorena ez dakit, baina Goiuri hemen geratzen da, eta Goreti badoa. Eskerrik asko, Goreti Oreja Michelena. Ago. Bihar arte. Bizitzearena, bizitzaz pensatzea baita, literaturaren ardura. Izan ala ez izan, erabaki hartu dut zirza. Izan ala ez izan, erabaki hartu dut zirza. Urtekoa izanagatik, atera zazu ardo bat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, irakurtzaletasunarekin arazoak dituzuen horientzako, edo arazoak ditugun horientzako, edo irakurtzeko itura justu da bilkigun ontzako, bestelako proposamenek ere baditugu. Hala ere, uste dute antzerkia eta dantza konsumitzen dituen publikoaren ehuneko handi batek irakurri ere desente irakurriko duela. Nik edala hasi esango dute. Baina, hor ere analisi bat egin liteke. Edo nola ere, izue, bihar eta etzi eta igandean, eta zueke liburu bat prest ezpalin baduzue hortxe mesanotxean, beti daukazue aukera arte eszenikoen proposamenekin, zuen arima elikatzeko. Eta zuen arima elikatzeko, Oiana Maritorenak zuen arima estresatzeko adina plan ere badakartza. Oinu, azkenan ez dut ezerrekarreko agendarako, Ez, barkatu txintxua, oso onda izan. Ondo. Baina tena 5 minutun kontatuko iguzu? Saiatuko naiz, ostirala, 14, 5 minutun, Basauriko sozial antzokian atxaldeko 8etan. Zarpatu, jakina, horretik hasi naiz azkarxo. Ados. Txalo produkzioak lana da eta 2 aktore holtzan, Andoni Agirre Gomez Korta eta Itziar Urreta Bizkaia. Haurdunaldi test
baten emaitza ikusi aurreko 5 minutu hoietan, beraien artean sortzen diren zalantzak, beldurrak, eta hori guztia. Wow, eta 5 minutu horiek luza daitezke, ze pentsatzen dut, antzeslanak ez ditula 5 minutu irauten. Hoxe, ez. 5 minututan kondentsatzen da lan oso bat. Buruti pasa daiteken guztia. Eta badakigu, aurra nahi duten ala ez. Spoiler. Gora. Aurra nahi duten uste nuna ber testak zertzion. Ikusin behar horretarako. Bale. Bai. Akaso Ondamendia etorriko da, ez? Hemen loturak egiten hasi ezkero. Ondamendia, Lusoko Arrixurin atxaldeko 8:30 eta Axut kolektiboaren lana da. Uste dut estreinaldia dela edo aurre estreinaldia eta biran arituko dira, dagoeneko data asko dituzte ezarriak eta oso ikuskizun korala da, aktore asko, dantzariren bat ere eta gai asko lantzen ditu. Zabortegi batekin hasiko dira, baina zabortegiko gaiaz gain, COVID-a ere aipatuko da, Zaldibarko kasua, pantailek gugan duten boterea, osasunaren inguruko gauzak, sorkuntza propioa da, eta ziur zer esana emango duela. Igandean, Markina Xemeinen egongo dira 8:00. Beraz, Lusoko Arrixurin ostiralean 8:30 eta iganden berriz Markina Xemeinen arratsaldeko 8:00. Ondamendia. Herri aldarri bat bertsoz. Durangoko txoz nagunean, atxaldeko 8:00 bihar, ostirala. Zuk ikusi zenuen? Nik ikusi dut. Bai. Eta asko gustatzen zaizun. Bai, asko. Eta ikaragarezko arrakastari ere izaten. Bai. Astebururo pare bat edo izaten dituzte. Bai. Hau ez du orain arte aipatu, gora, un selfie au milieu des yeux. Endaiako Borderline fabrikan, arratsaleko 8:00. Agian fabrika horren inguruko funtzionamendua ezagutzea interesgarria litzateke. Bai. Egunen baterako. Ados. Eta zuzeneko musika duen lana da, elebitan, frantsesez eta euskaraz egingo dute bertan. Eta gure lurrarekiko duguna txikimendua edo lotura horri buruz hitz egingo dute, humorez. Protagonista mundu imaginarioa duen mutiko bada eta hortxe hasiko da bere bidaia edo. Ze polita? Beste ikuskizun bat eta estreinaldia hau ere, familia sareka da. Ostiral eta larun batean egongo dira Donostiako Antzokizarrean, atxaldeko 7:30 eta Baiben ekoiztetxearen lana da. Mikel Askurain, Nerea Gorriti, Xanti Korkostegi eta Inoa Jerbi Oholtzan eta bi horko bik joan den asteartean besarkada saria jaso duten. Xanti Korkostegik errebelazio saria eta Mikel Askurainek telebistan Patreon egindako lanagatik. Hau zuzendu du Olga Margaiok dala pertsona zoragarri bat. Bai, beren azken lanak berak zuzentzen ditu. Sin más hortxe informazioa. Bai. Eta goiuriri asko guztan zaio besarkada sarien kontzeptu edo izena. Besarkada sariak. Oso kontzeptu polita da. Bai, besarkada asko gontzien. Eta asko gaipatu zuten jakina hori. Noski. Bai, polita izan zen, egun hori. Eta kasu honetan, obra honetan, etxean familia lasai ikusiko dugu, baina sarekada bat jasoko dute. Norbait porno arabiltzen ari omen da etxean, eta polizia torreko da hori aztertzera. Edo ikertzera. IP internet konexioak saltatu, tap, hemen ari dira. Bai, baina segurazki hor asko ere sekretu gehiago ezagutuko dira, pentsatzen dut. Ikusi marko hau ere, jakiteko. Arnasa ardezatela lasai, luzerako jongo da. Arnasa dantza ikuskizuna, Getxoko musike barrin, atxaldeko 7:30. Organik taldearen ikuskizuna da, dantza garaikideko proposamen inklusiboa zuzeneko musika dauka, eta arnasketan aldaketa emozionalek nola eragiten duten erakutsiko dute lan honetan. Wow. Atu, anasa. Gaitzarra da, arnasketarena. Buf, izugarria. Atu anasa. Entzun ze dauka zuri ezateko. Zu eta daukazu gozea. Zu daukazu urduritasuna. Tira, Getxoko musike barritik Bilboko Arrobia eskenara, hortxe long play. Bai. Arrobi eskenan atxaldeko 7:00 dantza ikuskizuna da, eta Olga konpainiak sortutako lan bat da. Konpainia hau Toulousekoa da, Frantzikoa, eta identitateari buruz hitz egiten dute, baina onartu behar dut sinopsia bera, komplikatu xamarra iruditzen zitzaidala. Baina hor dago proposamena, long play. Eta dendu, hauek hemen izan genituen, Arrobi dantza vertikalekoak, Durangoko Santa Anan, egongo dira arratsaldeko 8:00, eta orekari buruz hitz egiten du lan honek. Dendu oreka omen da euskaraz. Eta baina asteburu hontan ere beste emanaldi bat badute, larun batean, Harri herria,
beraiek, arrobi dantza vertikalekoek, markina xemeinen eskatuko dute arratsaldeko 8etan, eta kasu honetan ez da orekaren inguruan, baizik eta ardatza da emakumea. Edo zer egiten duten emakumeak dituzte ardatz, eskalatzen dutenak, dantzatzen dutenak, harria jasotzen dutenak, eta beraiek azaldu ziguten bezala batez ere harria, emakumea eta herriaren arteko harremana. Gauza esango dizuet, nik oraintxe deskubritu dut, dendu hitza euskeraz, oreka dela. Ze errebelazioa. Itze egin genuen inguruan. Bai? Nez gogoratzen? Inigo ere berdantzan? Bai. Ez dakit, aian ez. Hori, akaso ez? Bai. Hortxe, laguntza. Eskerrik asko, Iana. Zoetxeako. Bestik ez deneako. Bestik ez deneako, nia? Venga, larun bateko planeta gaua, zera ostiralian batzuk nekatuta izaten zarete, eta hori biltzen zarete, lana egin aiza gero, eta aste guztiko nekea ezin aurrera aterata, eta bueno, larun batean, aukera. Antzerki pixka bat, Winona eta Grace, Mungiako Olalde Aretoan arratsaldeko 8etan, eta aktore izatearen gaia landuko dute. 2 aktore ditugu, zuzendari baten etxean pasa omen dute gaua, parranda, eta ondoren, hortxe beraien zalantzak, beldurrak, zer gertatu da, ez dakigu. Ainhoa Artetxe eta Graziela Doniz dira aktoreak. Ostiral eta larun batean, Guggenheim Museoaren 25. urteurrena ospatzeko, New Yorketik etorritako breaker eta beatboxak edo ibiliko dira ikuskizunak eskaintzen goizetik, emanaldi ezberdinak 20 minutukoak. Beraz, ara hurbiltzen direnek, zerbait ikusteko aukera izango dute. Beste dantza ikuskizun bat, musu baten eztanda uina. Asko gustatzen zait hau izena. Getxoko Santa Eugenia plazan atxaldeko 7, eta musu bat sortzen denean edo maten denean hor sortzen diren uin guztiak edo pixka bat hori guztia sentituko du ikusleak. Edo hori da beraien nahi dutena. Wow. Eta beste dantza ikuskizun bat, Archipiélago de los Desastres. Barakaldoko antzokian, 8etan, porrotaren inguruan hitz egiten du, eta disiplina ezberdinak nahasten ditu, eta oso kritika onak ditu ikuskizun honek. Eta segurazki 5 minutua pasa dira, baina azken proposamenak iganderako... Broma bazan, oiena? Bueno. Azken proposamenak iganderako. Uniko, tronutik kendutako printzea. Familia ikuskizuna da, Paraiso teatrorena, justu erizekin aritu ginen, familia antzerkiari buruz, eta bar. Urretxuko Labeaga aretoan izango da atxaldeko 5etan, eta segurazki jende askok bizitako edo abia puntua behintzat, Paul seme bakarra da, eta arreba berri bat jaioko da. Eta, hor jaiotzean sortzen diren beldur edo, jeloskortasunak, eta ez dakit, ni alaba bakarra naiz, eta ez dut hori bizi izan. Ui, nik anaia zarragoa daukat. Nik ere xente zarragoa. Alkiual izango zituen, ez dakit. Bai. Nire anaiak, izugarriak, bai. Bai. Nik, inoiz gurasoek aitortu diaten, nahi ez da goratzen, baina ni karren indutela, nire anaiak bin, leporatu zielako, bera seme bakarra zala, eta abertzeletxe. Bai, Eta gurasoeko era joan, eta bata besteari izu, igual aitorrek anaitxo beharko dut, ez dakiz, eta hor jarri omen ziren, manos a la obra. Eta begira, anaia etorri. Eta anaia etorri, eta are gehiago, nire amak Sergio ditu nahi nindun. Ui! Eta anaiak esantzun ez ez. Eta anaiak esantzun ez ez. Aitor, bazuko aukeratu. Pentsatuko. Ez daukazu Sergio horpegia. Batez. Eskerrik asko. Ze gustatzen egia esan. Zura anaia izena? Aitor. Bai, esan duzu. Baina eta esan zuen, nigo ez dakizen momentutan erabakizun. Aizu, ze boterea zure anaia familia, Justa aldezu. Nio, anaia nahet, hortxe. Nengon behakin afaldu nun, da behar patuzun. Egia esan, bazego kion, ez? Bai. Alako privilegio pila aukita. Eta, ez da azken plan bat daukagu hortik, ez? Oso polita gainera, hazi proposamen ederra. Ederra, benetan. Oiana. Bat jaialdia ospatzen ari dira Bilbon, Arrobia eskenan, eta arratsaldeko 7 izango dira bertan, Oiana ikuskizuna eskaintzen, Barbara Ribas, Joana, eta erabeste guztiak. Ziona, hor jauzkagu urrengo 3 egunetarako proposamen mordoa, zalantza baduzue, egin atzera, berriro entzun bigarren kafea, eta errepasatu guztiak dira batean, baina tira, badaukazu zer ikusi eta ze gozatua datozen 3 egunetan Laister, gure kafe utxatartearen gonbidatua eta aurrera dieza zueket, Oiana eta Goiuri dagoneko, amorratu xamar daudela.
lehenera aipatu dizuegu, larunbat honetan, Donostian izango dela Federico Albanese eta hemen txarizareten zuten Summerside, Marika Hagmanekin egindako elkarlana. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta bagoaz aurrera esan da bezala, gure kafe utxatartearen gonbidatua ezagutzera, Oiana Maritorenaren eskutik. Aitor Beltran, aktorea, Donostia. Musikari handi baten semea izanik, musika aldamenean izan du beti. Baina txikitan, musikaz gain, antzerki eta zinema zituen gustuko. Klasean, gelako paiazoa izan omen zen. Eta horrela, 16 urterekin antzerki eskoletan zen eman zuen. Oso argi izan zuen bere bokazioa hori zela. Aktore izan aitzuen. Gurasoen aldetik beti babesa izan du, eta 18 urterekin Madrileko William Layton eskolara joan zen ikastera. Bertan izugarri ikasi zuen eta aktore izatearen kontzepzioa ere aldatu omen zitzaion. Collecting names of the lovers that went wrong. The lovers that went wrong. Ikasketak amaitzen ari zela, antzezlan batean parte hartzeko casting bat egin zuen. Alonso de Santosen Salvajes obra zen, Gerardo Maiak zuzendua, eta ondoren pelikulara eramantzutena. Proba egin eta hautatua izan zen, eta horrela 23 urterekin lortu zuen bere lehen aktore lan profesionala. Harrezkero aktore lanetan aritu da, baina musika ere ez du alde batera utzi. Denetari jotzen du, pianoa, akordeoia, txalaparta, harmonika, perkusioa eta ahotsa ere landuta dauka, eta eskolak ere eskaintzen ditu. Aktore hainbat proiektutan ikusi ahal izan dugu. Zineman, oraintxe zinemaldian estreinatu berri den Gelditasuna ekaitzean lanean, Alberto Gaztesirena, Soinu jolearen semea lanean, Fernando Bernuesek zuzendua, Ola de Crímenes, Gracia Querejetarena, A Escondidas, Mikel Ruedaderena, Los tontos y los estúpidos, Roberto Castonena, Arrilla, Alberto Gorritiberearena, eta beste hainbat eta hainbat. Telebistan pantalla txikian ere askotan ikusi dugu. Presunto culpablen, La Baian, El internado Las Cumbresen, Goazenen, Goenkalen, Hasiberriaken, Gernika bajo las bombasen, baina gu arte eszenikoetan zentratuko gara erengoan. Antzerkian ere askotan ikusi ahal izan baitugu. Castelbines y Monteses lanean, Barco Pirata eta Compañía Nacional de Teatro Klasiko egindako lana, eta Sergio Peris Mentxetak zuzendua. Lehman Trilogin, La Cocinan, hau Centro Dramático Nazionalarentzat egindakoa, eta azken bi hauek ere Sergio Peris Mentxetarenak. Ados teatroarekin Dublindarrak lanean ikusi genuen. Donostia 2016an uda bateko gau ametsa lan zoragarri horretan. Tantxakaren soinu jolearen semean, Kukairen komunikazioan, edota Baibenen lotxagabeak lanetan. 'Cause most of us are bitter over someone setting fire. Zerrenda oso luzea da eta ibilbide benetan oparoa orain artekoa, baina ziur ere etorkizuna ere halakoxea izango dela. Honetaz guztiaz eta aktore izateaz hitz egiteko hementxe dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Aitor Beltran. Eskerrik asko. Bueno, Aitor, lehenengo galdera nik egiten dut hemen, eta erantzuna badakit, baino egingo dut badakidalako erantzun ontatik, lehen aurreratu dudan bezala, Goiuri eta Oiana pixkat zure kontra jarriko direla. Ez da egia. Ja, hola hasita, ez da? Badakit zein dan zure lehenetan. Kafea gustoko duzu bai ala ez? Kafea oso gustoko dut. Yes! Esango nuke, Oso. zuetako gonbidatu
kontzeptu guztietatik ni izango naizela lehena. Kafe zalen klubeko presidente orduan. Uste Dorleta Aurreta Bizkaia egon zain, ez? Bai. Igual Dorleta Aurrezka. Bai, hortxe pareko. Bai, Ezin da... Altxa pixka mikro mesedez, eidu? Bai, Dorletaren ezin da berdindu, baina... Begira, ez nuen gogoratzen. Dorletaren hori. Muxi bat hemendik Dorletari eta goza dezala urrengo kafearekin, ze, bada kaferak ordua, bigarren kaferak ordua, naiz eta oso kafezaleok bigarren kafearen orduan, 3. edo 4. kafea hartzen dugun, ez? Bai, bigarren aia pasata ordura do. Pick it up, and start Bueno, Aitor, niri beti egia esan hasieratik hastea gustatzen zait. Aipatu dut, musika txikitan beti aldamena izan zenuela, baina antzerkiaren bokazio hori hortxe zenuela. Nola gogoratzen duzu 16 urterekin izen eman zenuenean? Nola gogoratzen dudan, bueno, bai, 16 urte nitula, lehenengo aldiz pentsatu nuen hau probatu nahi dut, eta Loiolako kulturetxean eskaintzen zian antzerki klase batzutara jo nintzen. Eta gogatzen dut nintzala mutil bakarra, beste 10-11 neskekin, eta oso esperientzia positiboa izan zala, asko gustu zitzaidan, eta zergatik egin nuen hori? Leheno aipatu duzu, ez dakit nondik ata duzu hori, gelako pailazoa, egia da, horrela. Ez dakit nondik atera duzun, baina egia da. Bai, horrela da, ez? Baketxe genukan hor rola, eta ni beti nibilen pertsonaiak egite, bueno, zuek bezala, antzeko parecido, esan nahi dut, presazea, badakigu zertazailan material horri buruz hitz egiten ari geranean, ez? Orduan, hori, nola esango nuke, ausartu nintzen, probatuko dut, aldiberen oso lotxatean nintzen, eta baina, bueno, oso esperientzia polita izan zen, eta 2 urtetara erabaki nun Madrila jutea ikastea, eta atope. Eta nolakoa izan zen William Laytonen bizitakoa? Nik esan dut, eta entzuna dizut, esperientzia benetan ona izan zala, eta asko aldatu zizula ere hori aktore izatearen kontzepzioa edo? Bai, bueno, begira, hemen egontzan ere Amaia ikustezute, Amaia Elizarralde ikustezute. Bai, gu baino beto dakin horre ondan hemen. Horrek botazun ere bai, eta egia da, karo, Donostitik antzerkia egiten genuen, nola ala pixka lehenengo pausoak ematen, baina ara iritsi eta erakutsi ninduten, zidaten, hola, teknika bat, nun egiarekin jolastu bartzan, modu kreatibo batean, eta nolabait begiak irikizizkiaten, eta hortik aurrea, ulertu nun, nola lan egin bartzan. Ordutik aurrea ere, egia esan behar dut, aldatu detela orduan ikasi nuen kontzeptu hori, baina bere garaian kriston aldaketa izan zen niretzako. Gogoratzen dut Amaiak ere aipatu zituen, bai, teknika ezberdinen inguruan aritu ginen berarekin, ez da? Uste dut elkarrizketan zehar, bai. Eta Madrilen eskola amaitzen ari zinela, uste dut azken ikasturtean zala, casting hori egin, eta antzerki obra batean, Gerardo Maiarekin zuzendari, baino kriston lantaldea zenuten, ez da? Bai, hori itzela izan zen, ez dakit nola iritsi nintzen casting hortara, uste eskola guztitara juntziala aktore gazten bila, bertzituzten 2 aktore gazte. Eta ara iritsi, antzegon autorea, Alonso de Santos, eta Gerardo Maia zuzendaria, eta goatzen naiz, eskatu zian bakarra Alonso de Santos autoreak esan zian, bueno, iraindu nazazu. Nahi dezun guztia, eta ostra, irutu zitzaren kasi kanamelo bat, ez? Bai. Hasi nintzen, gaztelera, eta ketzen, no sé cuánto, oso divertigarri izan zen. Eta orduan, lehenengo casting hori pasa egin nuen, eta ja zen ziaten, behira, hau da, skinhead baten papera egiteko. Nila oso luzen euken. Eta bigarren froga horretarako, burua erabat rapatu nuen. Eta ara jo nintzen frogara ja skinhead bat egina. Gero esan ziaten, ez dakizu, etorri zinen burua rapatuta, baina etzenekan kasi aukerik etziten egin aktore ezagunekin, eta zurea zan bazpadare, baina gero etzian akordio batea iritsi, bazirudin nila
burua rapatuta, paperan ere izan martzula. Eske, gehatu ginen denak, ia erru. Gaixua, ez, bai. Jo, rapatu du burua, eta honek ez daki, bestaldetik aigela itzeite, ez daki fulanito honekin, ez oso ez daguna, eta beak bai ez esaten badu berak egingo dula. Nire azkenean, niri mantziaten. Ala! Ama, aipatu duzu casting mota honta, bueno, de ondo pasatzen nuela castingean. Bai. Oroar, nola sentitu dituzu castingak eta... Oiana, Nik oso gaizki, oso gaizki. Eta nik ere oso gaizki. Baina ikasten da, hori nolabait niko goratzen dut lehenengo castingak egin ondoren eta ezezkoa gainera jaso eta ezakizer, nik oso gaizki eramaten nuela. Gero denborara nik, bueno, erlatibizatzen ikasi dut edo beste modu batera hartzen, baina hasierak. Bai, beti da azterketa bat, orduan ez da atxegina. Batzutan gaina kontuatzezea ja atea irekita ja sartu eta hola, eta ja ikusten duzu beraien begiradan, ez dakit, ez nahi zelako hile horia, o nahi zelako oso altua, o nahi zelako hain gaztea, ez dakazula zer eginiko. Eta orduan, egitezu froga, eta eskerrik asko, baina badagor, zer dizun, a ber, zer, nahi bazute egin dezaket berriro, ez, oso ondo dago, eskerrik asko, bai, horrela izaten da. Zea, oituratu nahi zen, bai, eta relatibizatu edan ere, bai, baina ez da munduko gauzari gatxe gainena. Nahi esan, bai, ze gogorra diren momentu horiek, ez da. Puf, bai. Bueno, baina momentu politiago eta zarituko gara, ez da? Zure arte eszenikoen ibelbedean, uste dut, ezinbestekoak direla, bueno, Sergio Peris Mencheta eta berarekin El Barco Piratarekin indituzun lan ezberdinak, La Cocina izan zen lehendabizikoa, ez dakit bideoak eta hola jarriko ditugun izan behin, eta hor entzungo dira. Zer izan zen lan hori zuretzat? Jo, niretzako izan zen, ez dakit, ikaragarria, begira, 2016an udagau bateko ametsa egin berri nuela, hori izan zela ere, niretzako personalki kriston asko maite den lan bat, eta, bueno, hor super duzun guztiarekin, baina hor bukatu, taila 30, eta segida Madridea jun hori egitea, La Cocina, Centro Dramático Nazionaleako, ni bain dikenekin nun sartzen nintzen, CDN sigloiek ezautzen ditu, baina nolabait, ez nuen sentitzen hor egoteko gai nintzeniko, aukera aukiko nunik, eta iritsi nintzen ia papera prepatu gabe, eta oso bildur asko neukan. Ze gaina, 27 aktore ginean, batzuk oso ezagunak Madrileko zirkuituan, eta bar, eta ez nekien nola zer egin nezaken hor, gogatzen naiz, pertsonaia gaina zan txipriota bat, bale? Eta esan zian Sergio emazizkian notetan, esan zian, behira, zuk egin berrezu gaztelerazan konbentzioan, inglesa ez, Londresen gertatzen da, okerren itzein behar duen pertsonaia zuzea, ze iritsi berria da, emigrantea da, eta orduan prepatu nun, benetan, ez dakit, ero moduan. Topatu nun Donostian, Donostiara batekin ezkondua zegon persona greko bat, mutil greko bat, eta ordaindu nion, esan nion, mira, zenbat kobratuko diazu ordua, obra guztia repasatzen badago, eta izkerarekin laguntzen badiazu, eta etorri zian beha, eta bere emaztea, eta bere emazteak kristona lagundu zian, ze mutilkerrekoak esaten zidan, berak hitz egiten zuna baino beto. Esaten zidan, ez, guk hola hitz egiten dugu, eta emazteak esaten, ez, honek hola esaten du, eta guzti hori niretzako urrea zan, ze gero hori sartu nuen obran, eta buruz ikasi nituen aldrebeskeri guzti horiek, eta hori iritsi nintzen, azkenean, denbora rekor batean prestatu nuen, eta iritsi nintzen ensaio lehenengo gunea dena buruz ikasita, atope ezakit nola esan, ere bizitzako partidoa jolasteko grinarekin bezala, eta oso ondo juntza lehenengo ensaioa, eta, bueno, hortik aurrea, obra oso na zan, lana Sergioren ikaragarria izan zan, eta kriston arrakasta auke genuen, osea, benetan,
oso pozik eta oso berezia niretzako. Lengoan justu bat egin genuen Sergio Peris Mentxetaren obra bat ikusten Victoria Eugenian, ez? Ladies Football Club. Egia esan, eta badute bere lanek, ni bere lan guztiak ez ditut ikusi, orain aipatuko dizut Leman trilogiri buruz ere galdetuko dizu, nik hortan ikusi zintuztedan, Victoria Eugenian ere, eta badute, badu berak zerbait, ez dakit magikoa den, edo berezia, ez dakit holtzan hor, gaina inbeste jende, kasu honetan Lemanen gutxiago zineten, baina 6 zineten. Nolakoa izan zen Leman trilogi? Agian aipatu ezakezu pixkat historiare zein da? Begira, Lehman Trilogy kontatzen du kapitalismoaren historia. Kontatzen du Lehman familiaren azken 3 belaunaldien historia, Alemaniatik Estatu Batuetara bidaia egiten dutenetik, eta nola hor sortzen duten beraien imperio ikaragarria. Eta autoreari aitzakia balio zaio kontatzeko gizadiaren azken 125 urteak. Eta ikusten dugu diruaren historia zen izan da, eta orduan, tekstoa zoragarria da, Stefano Massinirena, por cierto, Ladiesen autore bera. Begira hori eznekin. Bai, gaina, badukate hor antzekotasun batzuk. Ritmoan, eta ez dut enrollatu nahi. Eta orduan, Sergioekin, bukatu genuen La Cocina, eta ja horra aipatu zian nahizu, zurekin kontatu nahi dut, Lehman trilogirako, ze aktorea zea eta musikaria zea eta hori nahi dut, Lehman trilogin musika zuzen egiten genuen, tresnasko jotzen genituen, abestu, dantzatu eta bar. Eta, ogoratzen dut, ensaioak izan ziala infernu bat, osea. Bai, Bai, zen nahi dut, lan hainbeste, osea, lan volumena handia zen. Sergio da oso zuzendari zorrotza, osea, aktore oso nada, kriston talento dauka, eta zuzendari bezala ere ikaragarria, baina asko egitzen zuen. Orduan, orain, niretzako igual da nire bizitzako horrerik bereziena eta maiteena, baina momentu hortan, osea, ez genuen bat ere ondo basa, ensaioetan, oso horrek izan zialako, Madriden abuztuan lokal hartan kriston bero egiten zuen, obra, 3 ordu terdi. Bai, nik hori gogoratzen dut, bai. Eta 100 piko pertsonaia egiten dituzu guztien artean. Egiten dut 20 piko jazkenean enekin ja 19. nola egin, nola bere iztu 18-tatik. Eta orduan, ze gertatu zan gero, estrenatu genuen obra hura, eta gogoratzen dut abilesen izan zale lehengo funtzioa, teloia ja erori zan, obra bukatuta, eta bapatean, jaso genuen kriston txalozaparra da, kriston reakzio ikaragarriak zian egun hartako reakzioak, eta nolabait kontatu baina, baina orduan, bai, osea, obra ona da, gustatzen zaie, eta bueno, hortik aurrera, historia da, esan nahi dut, obra oso, kritika honak jaso zitula, oraindik hitz egiten diate asko obrari buruz, badirudi igual bueltatuko gehala, ojo. Bai? Aukera baldin bai. Nik ikusi nuen eta bai, izugarrizko lana da. Astelenean Sergio kinitzain nuen da esan zian. Bueno, igual, bueltatuko gehala eta bar, orduan. Pertsona zineten hemen. Jende asko dago. Repartoan ginen 6. 6? Bai, baina beste pertsona egiten pertsonaia morda egiten dituze 6 artean. Bai. Ladiesen, antzerkio obra berri hontan ere gertatzen zitzen batzutan ez nekiela nortzan, no? Bai. Sartuko dugu galderatxoa orain? Bueno, zunei balin badezu. Sartuko dugu galderatxoa. Galdera misteriotxoa. Nola txekolanak egin dauzkan Aitorrek jakingo du, aste batetik bestera hemen galderak kateatzen ditugula, eta zuretzat galdera utzi zuen Leire Bujanda dantzariek. Kaixo Aitor, zukan taldea gara, eta gure galdera hau da. Nola prestatzen dituzu interpretatu behar dituzun paperak edo pertsonaiak? Ale, ondo izan, musu bat. Galdera zabala bota du Leirek, Nik ere hori pentsatu nuen, eta gaina oso ondo lotuta aurretik erantzun duenarekin. 19. pertsonaian ja enekien ez, nola egin? Begira, hortxe nola prestatu hauek? Galdera oso da, eta erantzuna asko egon daitezke, esan nahi dut. Nik ez daukat modu bakar bat, hoi prestatzeko.
begira, batzutan, segunta, ze pertsonai klasea dan, ze generoa dan, esan nahi dut, antzerkia dan, o zinema dan, o telebista dan, ze gogo ditu dan ere bai, esango izuet. Zenbat denbora daukadan, pues, prestatzen den modu batea do bestera. Intuizia hor dago, nola ezpa, eta gero, pues, irakitsi diaten teknika aplikatzen saiatzen naiz, baina badago lanaren eguneko ezakitzen bat, momentuan sortu beharra daukazuna. Esan nahi dezu preparatzen dezu, estena guztiak, pertsonaiaren norakoak, eta baina momentuan, batez ere audiovisualean, lekura iristen zenean, ikusten dezunean nola dan lekua, nola dan planoa, zure kideak ze ematen dizun momentu hortan horrekin dantzein behar dezu. Orduan, pixka bat labur bildu nahian eta sintetizatu nahian. Saiatzen naiz egiarekin jolasten, saiatzen naiz, eta honi garrantzia handia ematen diot, beti pertsonai bera ez egiten, personalkitzait ez du gogoko aktore batek beti pertsonai bera o antzeko espresibidadea azaltzen duenean, beti pentsatzen baina pertsonai hau ez da aitor, eta nola ibiltzen du, nola itziten du, nola begiratzen du, ze ahotsa daukan, guzti hori pentsatzen dut. Eta gero pentsatzen dut guzti hori nerea ez dan hori, nola neria egin, benetan hori egin, ez gehiatu kanpoko lan batean. Eta gehienetan egiten dut alde dana. Gero iristen ze aurrea, eta zu dena prepatu duzu, eta batzutan oso ondo da, eta beste batzutan ez. Bai. Zagoza politiak esan ditu horren. Bai. Nire haurtzaroko aberria herri txiki bat da, Obaba. ¿Y tú cómo te llamas? David. ¿Tu padre toca el acordeón? Y él también, es un artista. Ondo gogoratuko duzu hau. Jo, ya lo creo, bai. Soinu jolearen semea lana da, eta kasu honetan antzez lanean aritu zinen, David txiki hori antzesten edo gorpuzten, eta ondoren pelikula egin zuenean Fernando Bernuesek ere bertan aritu zinen, baina oraingoan zinen David heldutasunean. Nolakoa izan zen hori? Oso berezia, ere, ze kontuan hartu antzerki obra egin genuela bi urte terditan zehar, eta oso gurea sentitzen genuen historia eta pertsonaian ere kasuan. Pertsonai hori asko prestatu nuen, orain entzundan padan Edith Piafen bals hori nik jotzen nuen, antzerki obra. Eta aukera hori eukitzea, ez dela bate normala, ipatu ezun beste hortan, salvajes hortan, antzerki obra inuela, gero pelikula intzuten aktore ezagunekin, eta ez ziguten aukerik eman. Orduan, aukera eukitzea izan zen, oso polita zeginan, reparto guztia pelikulan. Eta gertatzen zitzaigun hor, gauza berezi bat, kurioso bat, eta zan oroimenak, pertsonaiaren oroimenak, Iñaki Ricarte entzuten egin ezela, Iñaki Ricarte gauza bera egiten zuen, bere garaian zan, pertsonai gaztea, Joseba gaztea, eta orduan, bat zegoen guretzako estena klabe bat, azken estena, ospitalean ez dakizer, eta hor biak hitz egiten genuen gure oroimenei buruz. Eta esaten genuen, goatzen zea, egun hartan hau gertatu zela. Bueno, guk oroimen horiek bagenitun, benetan. Urertzea zuen, antzerki obra egin genunean, gazten papera egiterakoan, hori egiten genuen, orduan, benetan baina jolasean, bizitza geneukan hortan. Bai. Eta oso kuriosoa izan zen. Asko balio izan zitza egun hori, korpuzteko beste era batean. Nolabait, geneukan perspektiba hori, bakizu? Eta oso polita. Baina, emaitza asko gustatu zitzaidan. Egia esan. Nik galdera friki badaukat. Soinu jolaren semean, okerezpa naiz, goratzen naizenetik eta traileran ikusten ari naizenetik, bada akordeoi piano eta bada akordeoi botoikoa. Bai.
transizio hori historikoki joera aldatu izan delako, soinu jole gehiago izan direlako azken belaunaldietan botoia jotzen, ni neutarteko pianoarekin garai batean baino, edo zure abilezia zuk botoiekoa jotzen ezakeelako egokitu zen hori zurera? Nik botoiekoa jotzen nulako. Hori da, beraz ez da arrazoi historikoengatik, baizik eta zuk botoikoa jotzeko aktore bezala lana hori hobeto egingo zen nulako. Hori da. Nik ez dakit historikoki, hor teklazkoa, botoizkoa izango zen, iruditzen zait igual teklazkoa, enago ziur. Badaude garai hartako botoizko akordeak eta pelikulan erabiltzen genuen garai hartako botoizko Bai, badaude, baina garai batean ez, pianoko akordea kaso jotzen zen neurri handiago batean, eta gero belaunaldi batutatik aurrera pianozko akordea oso gutxi joda. Hori da. Ni bere garaian aldaketa egin nuen, jende askori gertatu dizaion. Niri ez, nikia botoiko harrapatu dut, zukira aldaketa. Niri gertatu goatzen ditut argazkiak piano gorrekin ni baino handigoa zala, eta justu iristen zinen, eta gero botoietako, botoiak pasa. Bai, hori antzerki horren jaola izan zen, eta nik ere eskatu nien gotzen naiz, utzia zute botoizkoa jotzen, ze botoizkoak moldatzen naiz ondo, eta teklazkoakin, ez horren beste. Eskertzen da, interpretazio batean, nik honen inguruan kritika pixkat egin nuen, ze Joseba Paolaza da, pianoka jotzen duena, eta iruditu zitzaidan hor bazegoela instrumentua gehiegi landu gabeko zerbait, eta esaten, piano bat balitz, esku bikoiztaile bat egon gozan. Piano baten kasuan, edo segun instrumentutan, eta nik ikusten un soinua eta soinu banda, eta esan, men ez dago. Zu akordilari izan da, beste begi bat ez jotzen diratzen. Baina, tipoa, Josebak eman zuen akordia etxea gontzan. Jota, fuego, eta alare nik alare kritikatu. Joseba, barkaiak, besarka da bat, eta goxo, baino. Zaila da, benetan. Eta nahi gustatzen zait tresna ni jotzea. Adibidez bain, gelditasunak aitzean saxofoia... Bai, orentxe, aipatu behar genuen. Jodet, eta askurtu dut zait esperientzia hori. Bai, justo galetu behar nizun, pixka bat, pelikula honi buruz, gelditasuna ikaitzean hemen zinemalian elkarrezkatatu zituzten, Iñigok eta Goiurik, baina zuetzinen elkarrezkatatu. Alex Alberto eta Iñigo izan genituen. Hori da. Gidoilari, ekoizleak eta zuzendari eta aktorea. Eta ez dakiz esperientzia izan den, ziur oso berezia. Berriz ere oso berezia. Askotan aktoreak eta entrevistetan asko dute ze berezia izan zan, baina eske ikutu izkiazu justo 3-4 bereziena. Eta igual hau ustingo naiz bereziena izan da. Ze Alberto gaztezin nire lagun mina da, aspalditik, 4 laburmetrai egin ditugu elkarrekin, bere ondoan bizi izan dut bere karrera guztia, eta asko sinisten dut, nire lagunaren talentuan, eta pelikula ontan ere. Eta orduan, lortzea, hain denbora gutxin, hain diru gutxikin, hain laguntza gutxikin, pelikula egitea, horrela egitea, eta zinemaldira iristea, onartuak izatea, eta Euskal Zinema Galan pelikula izatea, hori guztia bizi izan de, ez dakizute ze pozik. Horrela izan da esperientzia. Eta gero, lan esperientzia, zuko sondo dakizu ze pelikulan partartzen duzu, eta gainera, elkarrekin... Estena konpartitzen duzu gaine, ez? Bai, eta justo estena horri buruz itzen duzu, ezta? Justo estena horri buruz itzen duzu. Ze hona dan estena hori? Ez que, esango izuet, bira, pelikulan osoan zehar, asko improvisatu dugu, asko. Albertoren lan egiteko modua gutxinez oain arte, hola da. Eta hilo hartzea, olatu hortara, porque hola da. Orduan, aurreko gauan egol pasetzizu gigoi definitiboa, eta orduan asko improvisatzen da, baina horrek gure alde egin du. Baina oianarekin geneukan sekuentzia hartan, etzegon gioi tantarik, dana zan improvisatua. Kontatzen du afari bat, elkarte batean, elkarte gastronomiko batean, lagun talde bat, biltzen geha, eta solasaldi guzti hori, egun osoa, baina noi grabatzen gero pelikulan dia 5 minutu, baina kontatzen den guzti hori improvisatua da, erabat. Eta nik ez dut inoiz lanik egin. Ni sentitzen nintzen munduko aktoreik onena, nola... Badakizu, Alexi galdetu nion, hemen, gidoilariak gozatu du hau idazten, eta orduan kontatu ziguten, nola, oso improvisatu izan zen, oraintxe kontatu duzun
honena inguruko testigantza, ez? Eta nik imaginatzen, hemen badago gidoian, holako, ez dakit, giro budialenistiko bat, ez? Pixkate, gidoilaria rekreatzen da, absurdoaren eta intelektualaren giro horretan, eta gero jakin genuen, asko zuela improvisatutik eta handi bilizina dela. Bai, opari bat izan zen. Nik eingo nuke pelikula bat, bakarrik sekuentzia horrekin. Egia da, eskatzen dula, sekuentzia horrek jarraitu horrez. Bai. Igual, spin-off bat ez da izango zen kasu honetan, nola dituko genioken horri, baino pelikula baten sekuentzia batetik beste pelikula sortzeak. Spin-off bat da. Spin-off bat, ez? Bai. Wow. Eta ni nintzen konturatu, gero, Altxerri tabernako sekuentzian, saxoa jotzen ari zinela zu zinela. Bai. Nintzen konturatu. Eta horrero gozatu zenuen jotzen. Bai, han zinan. Bai. Han, asko gozatu. Claro, kontuan hartu ni, sexo ikaslea naiz 3 urte dara matzat, Hernaniko musika eskolan ikasten, eta jarri ninduten, musikeneko, goi mailako ikasketak ia bukatuak, o bukatu berriak, zeukaten joleekin, orduan nire saxo horrek beste itxura bat zeukan, eta kriston plazerra izan zen pieza hori halako musikariekin jotzea. Hori ere, uste dut, entrevistan agertu zela, batzuk aktoreak ere ziren, ze kontrabajista lanak egiten dituena, kontrabajista da. Bai. Baina gero aktore bezala oso ondo moldatu. Oso ondo induzio. Bai. Altxerriko momentuari oso politia izan zen ni ikuslean nintzen momentu hortan, kontzertuan nengoen, baina ikusten eta gozada bat zen entzutea eta horreotea, bai. Esan beharra dakat, gero, entzuten den saxoa ez dala nerea. Gero, Eneko Dieguez, deitzen den saxofoilari. Eneko Dieguez grabatu zuen? Bai, Eneko Dieguez. Kabroia. Hogei urtez, emez 8 izango ditu Eneko Dieguez. Bai, oso gaztia, Iñaki Dieguez akordoilariaren semea, akordoilaritaz ari garela, beste akordoilari erraldoi bat, eta tipoa, kriston saxofoilaria da, eta beak sartu zuen, soinu aldetik, ni oso arrona, moldatu nintzen, eta antzuzenekoan oso ondo, baina berak egiten duena, beste maila batekoa da, eta berak sartu du. Galdera friki gehiago, eta hori rodazkan nola egin zenuten, pistatan grabatu zen Altxerrikoa eta gero ordezkatu, edo dena ordezkatuta dago? Ez dakit, nik grabatu nun neria, han utzi nun nere arropa, Enekok jartzeko, bai. Eta uste gero indutela estudioan, baina han ere zuzenean egin zutela, ez dakit. Galdetuko diet Inigo eta Alberto hori honen batean, jakiteagatik kuriositate frikiagatik ez da, beste munduko ze hona. Asko gustatu zaigun gelditasuna ekaitzean, eta ni erintzen pentsatzen berriro ikusi behar dudala, ze zinemaldiko egun horietan, nun pelikulak bata bestearen atzetik ikusten gabiltzan, entrevistak eta jauz egin alizateko, baina nik asko gozatu nuen, baina sentsazio bukatu berritan, Goiurirekin, berriro ikusi behar dut pelikula, ez? Eta zin gehiago zehon, baina Goiuri bentsa baita, berriro ikusi behar dut. Eta Julen Goikotxea. Julenekin, eta badokat bida baren pizten ari zit berriro egun hauetan akaso ikusteko momentua izango dela. Martxotik aurrera igual egongo daukera zinematan ikusteko. Martxotik aurrera, indik itxin barko dugu, beraz. Bai. Aipatu dugu zerbait antzerkian, zure lan kutxun edo batzuk aipatu ditugu, zinemari buruz ere pixkataritu gara, telebista agian zerbait aipatzeagatik, ez dakit azkenaldin, akaso hemen goazenen, ikusi zintuen jende askok, ez? Iaz, gaina, gaiztuan aiten zenun, eta el internado nere aritu zara, Las Cumbresen, ez dakit horri buruz zerbait aipa daiteken? Bueno, bai, lehenik eta bain, el internado nire ustez izan da nik telebista mailan eukidean lanik esanguratsuena, gutxinez proiektzio aldetik, Amazon tartean dela, eta, horrek daukan presupustoa eta proiektzioa, nik ez dut, oin arte ezagutu. Aktore euskaldun desente gaude hor sartuta, eta, gainen pertsonaia, geho eta gehiago azien da, telesailean, eta kristona izan den eretzat hor parte hartzea. Eta gero, guazeneko esperientzia oso polita izan da. Nik genuen guazen fenomeno bezala ezagutzen,
bueno, ez naiz tarjeta ere, hortako, ezagutzen nun, hortzagola, umen artean, Kriston Arrakastazekan telesail musikala, baina ez neukan ikusita. Eta, jo, ze polita izan da hor parte hartzea, lan taldea, berriz aurkitu nun Kriston, ez dakit, aktore gazte hauek deskubritzea, asko gustatu zitzaidan, Kriston talentoa daukate danak, horrela, gaina zautzi dituzula uste dut, azken alian, Kriston meritua daukatela iruditzen zaitzea, hain denbora gutxikin, beste lan egitea, eta horrela teatzea, nik, txapelak entzeko mugukoa, iritsi zait. Eta gero, nik gaur gaiztore naiten nula, eta bar, nik abixetu ziaten kontuz, oain, kalean, esan dutute, edo hortaz gaiztua zean, eta keba. Ez? Nik ere begira pentsatuko nuken. Bai, aurkitu de, ez dakit, oso harrera ona. Ni txalapartaka irakasle bezala lan egiten dut Hernaniko musika eskolan. Orduan netzako, hori da termometroa. Horra iritsi eta ume asko daudela, eta hor sartu, eta horta tal, eta alderantziz, ez dakit, nahiz eta gaiztua izan, guazenekoa naiz, eta Kriston maitasuna diote pertsonaiari, eta niretzako ilusio handia indiz, oin arte ez dut hori bizi izan, eta gustatu zait, asko. Muxu bat guazeneko fan guztiak. Begira, nik ere bestea pentsatuko nuken, zen gogoratzen du nik hasi berriaken lan egiten nuenean, zegoen pertsonaia bat, gaiztua bezala, eta berak kalean oso gaizki pasatzen zuen, eta berarekin nola sartzen ziren eta kontatzen ziguten, nire kasua zan kontrakoan nintzen ona, txintxua, orduan, nik olakorik enun bizizan, baina berak, bai, izan zitun, akaso, ez dakit, beste gara, ez dakit, baina bai, ez zuen batera ondo pasatzen. Posten naiz, eizu, bereiztea askotan ez da bereizten pertsonaia, eta gero aktorea bera, ez? Pentsatzen dugu bera dela, estua da. Bai. Eta, hemen akaso... Gertatu zain zait, bestetan goenkalen, eta batzen ez goenkalen gaiztotu nindutela, eta hor bai jaso nitula, ezakit, makilkadak, ezakit, nola esan, baina hor bai goatzen ez. Baina hemen umeekin ez, ezakit, nola bait maite dute, edorta, pertsonaia. Begira, bai. Jaso, eman, jaso, oien eran paso, gerran egan zenbat lazo, baina hileran denak mantxo, saiestua, babestua, denetari pasadatxo, gaprestua, daiestua, baina eskuokatzen. Maitzeko galderatxo bat egin nahi dizut, Aitor, entzun dizudalako noizbait hau esaten, eta uste dut aktore askok esaten duten zerbait dela. Lotxa, edo lotxati izatea eta aktore izatea askotan, elkarrekin joaten direla. Edo eskutik emanda joaten direla. Bai, izan daiteke. Aktore mota bat baino gehiago badago. Badaude aktoreak bere buruarekin segurtasuna handia daukatenak. Eta gero gaude beste lakoak. Eta zergatik uste dedan badagoela lotxatia eta aktorea izatearen aukera? Bueno, lotxatiak batzutan badaukagu barne mundu oso aberatsa eta irudimena ere bai, orduan nolabait hartzen badezu pertsonai batek eskaintzen dizun jolas hori zu ez izateko, baina liberean egoteko, lotxati batentzako oso lasaigarria da eta satisfakzio handia ematen duena, ze ez naiz ni, ausartzen naiz. Batzen naiz, Fernando Fernán Gómez aktoreari irakurri niola behin, bera ere esaten zuen lotxatia zela eta bar, eta gustatzen zitzaidola asko amodio estenak eta egiteaz bazekin neskak baietz esango ziola. Eta orduan oso lasai esaten zituen eta bai, badago hor zeo zer, ez? Osea, ni oso aurkezle txarra izango nintzake, izuet frogak egin dizkiate eta hola, eta nez moldatzen, osea. Gaixo txaleon, ongitorri, horrekin. Ahora, egitea skinhead baten papera, o
ez dakit, opuk papera udagau bateko ametxan, hori, txipiriota batena ez egin nun, errexago horitzen zei, ez naiz ni. Bai. Kikildu izan naute eta orain ezin naiz isildu, umilgu genbiltzan. Arratsaleko 6ak bueltan ditugu eta uste dute agurtzeko ordua ere badugula. Bai, egia esan plazer bat izan da, Aitor, zuen ben izatea, bai, oso gustora. Berdin. Urrena asteazken batean gonbiatuko du, musikari ezela. Venga. Begira. Piano hor badago akordia ere ekarriko dugu lasai, eta behar duzun guztia. Txalaparta, denetarik. Txalaparta berak. Hori, bai. Nik ez dago txalaparterik. Oso gustuan naiz, eskerrik asko, benetan. Eskerrik asko zuri, Oiana Maritorena, datorren ostegunera arte, biharko gonbiteri jasotzen ez duzun bitartean? Ados, bueno, zaie hongo naiz. Goiuri zizarandia bihar arte. Bihar arte zu eta entzulen arteko agurra. Zeni biharenago. Astrene arte banoa. Madridera eta ez da bueltatuko naizan. Upa! Disfrutatu ba Madrilen. Entzule, bihar arratsaleko 4etan hementxe naiz irratian, bigarren kafea, eta hoixe, ondo pasa. Odeiren jaso eman kantuenekin, egingo dugu bidetxoa arratsaleko 6etara bitartean. Denak mantxo saiestua, babestua, denetarik pasadatxo, gaur prestua, daiestua, baina eskua ukatzen atzo. Jaso, eman, jaso, oien eran erran paso, gerran egan zenbat lazo, baina hileran denak mantxo saiestua, babestua, denetarik pasadatxo, gaur prestua, daiestua, baina eskua ukatzen atzo. Jaso, eman, jaso, oien eran erran paso, gerran egan zenbat lazo, baina hileran denak mantxo saiestua, babestua, denetarik pasadatxo, gaur prestua, daiestua, baina eskua ukatzen atzo. Keep calm and bigarren kafea.